Kaixo Irati! Opa, txalean. Zemuz! Ondo. Jo, Ordori xamar. hemen ondo pasatzeko gaude. Ari. Zer ilusioa egiten diak zukin egotea benetan. Nire ere, bai. Irati, nungoazea. Ni Donostikoa, Antiguokoa. Antiguko, luberin ezagutu ginen. Bai da, Luberrikoa. Eta nire irakaslea izango da, Baina eguntxo batzu bakarrik. Egun batzuk, baina lagunak, osea. Irati filosofiaka juntzinen azkenean filosofia ikasi duzu zergatik. Etzen izan erabaki oso pentsatua. Ni berez batxillerrekoa, Luberren egin dituen ikasketak, hortik ezagutzen dugu elkar, eta ni batxillerren zientzitatik jo nintzen. Baina Luberren oso markatua zegoen, eta ona nintzen zientzietan, biologia eta biokimika eta egingo nituen, eta mundu guztiak irakasla kontentu zeuden horrekin, nire familia ere, eta justo batxillerban eukinen irakasle bat, igual ez dagotuko ez du, Juankar. Juankarrek eman zian batxillerreko 2 urtetan, eta izan zen eukideten irakaslarena, filosofiakoa. Eta hor ja piztu zidan pixka bat grina hori, eta egin bat selektibitatea, ja da biokimikako karreran sartzeko asmoz, lehioara juteko, ez dakizte. Eta hau hartan, azken momentuan esan, filosofia ingabe. Hola? Eta izan zuen batetik, pixka, hola, bakizunera bezalako bulkada hietakoan, eta bestetik, berez gustatzen zitzaidala, Juankarrekin asko disfrutatu, non? Eta horrela ese. Juankarrek esaten zidan ez da egiteko filosofia. Egiteko biokimika eta gero filosofia. Azkenean, erabakin unean filosofia egitera, jo nintzen bere gana, esan nion, eta animatu nindu, leburu batzeko baitu zizkion, eta baixian baitu nindu. Jo, baina, esango bazenit, edakit antropologia etik filosofia ba, Donostia hola, baina ez, biokimika etik filosofia ba, Bilbotik Donostia. Bai, izan zen pixkat, etxetik ateratzeko amitsa aldatu, hauzuan geratzea, zeo. Bai. Ni gainera Antigon bizi nintzanean, orain alde zerran bizi nintzen, baina Antigon Luberretik 2 minututara eta fakultatetik 5 minututara bizi nintzen. Eta ia da txikitatik beti, nintzela perfil bat askoz gehiago letretatik joaten zen. Idaztea gustatzen zitzaidan, irakurtzea, baina ia da, instituto garaian, ia da gore ipatzen zela gehiago, zientzietan aritzea. Eta, pixka bat jarraituz bide hori, ia amaitu den biokimikan, eta azken momentuan itzule nintzen. Galdera bai, aldaketa hori onugak ekarri dizkizu, baina momentuen bajoia edo ez. Momentuan subidoia izan zen, Bai? egia esan, ikusten nun jende harrituko zela, kuadrian eta la, eta inoritzion. Dena bezatzen ari zegoen, zuri horre pegatu dizu. Baina, eta gero karreran egon ziren disfrutatu nituen gauza batzuk, eta gero ja, hasi behar nintzen erabakitzen zer egin gero, behin karrera amaituta zer egiten du filosofo baten munduan, hori ez dut, igual erraxagoa izango zen, biokimika inbaro eta, baina ez, uste nahi zela da mutzen. Zer ezen dizu filosofiak? Eman dit, batetik nire hogi bidea orain. Zer orain, euskat urte batzu, bekari esker handizuna dedikatu tesia egitera, eta hori ez da gutxi. Gauza, ez da inerrexan bidea topatzea. Baina hortik aratago, noski, eman dizkit, nik uste eman diala aukera, gai eso ezberdinak lantzeko, seguraski beste zerbaitetan zentratu izan banintz, asko gehiago espezializatuko nintzen, eta eman dit ere zenbait behar bada gaitasun edo trebezia gai batzuk lantzerako orduan. Filosofiak zerbait baldin badu, zerbait baldin bada esan dela filosofiaren bereizgarria edola, bada gaiak lantzeko modua, edo irakurtzeko modua, pentsatzeko modua. Agian hori eman dit filosofiak. Bizitzaren beste ikuspuntu bat. Bai, izan daiteke, bai. Edo herramienta batzuk ikuspuntu ezberdina begiratzeko. Bada zerbait bastante transversala filosofia. Nik hemen unibertsitateko kontuten beste
galdera batzuk egiten ditu pixka ikasketara sartuta eta adibidez gradua mailarako lana zertaz egin zenuen Egin nuen egia ostearen inguruan. egia uste. Bai, momentu hortan zen oso modan zegoen termino bat zen, eta justo zen, testu ingurua irudikatzeko Donald Trump, Brexita, fake newsak, berri faltsuak eta hori guztia oso bolan zegoela, eta interesatzen zitzaidan pixka bat populismoak eta propagandak nola funtzionatzen zuen, eta gai hori aukeratu duen. Eta ondo ateratzen zu. Bai, ustez baietz, karreratik, karreran gauza asko gozatu nituen, egin ditu lagunak, bizitak urteak, baina klasekin alderatuta, gradu amaierako lanan ikusten gehiago disfrutatu nuela klaseak berak baino. Askoz gehiago ikasi nuen eta gusturago sentitu nintzen. Eta masterran berdina pasatitzaidan. Horregaretu nahi nizu, gero mastera etorriko zen, ez? Bai, masterra egin nuen filosofia, zientzia eta balioak izena duen masterra. Claro, amaitzeran nuen karrera, berriro egon zen erabaki bat ez nuen hainbeste pentsatu. Zela, tesia egin edo ez. Eta, hor, batu ziren faktore, jendeak animatzen ninduna, euskan nota honak, eta tesia egiteko bezinbesteko alintazen master bat egitea. Eta Donostin, EHUn Euskaraz Filosofiako ikerketa master bat egiteko aukera bakarra zen fakultatean dagoena. Eta, nik ez zitzaidan asko gustatu. Baina, masterra mailako lan eritsi zenean, hor bai berriro eman zian subidoia, eta disfrutatu nuen. Eta egin nuen, egia ostearen gaiari heldu nion berriro, lanaren ondoriotako bat izan zen, lehenengo gradu amaierako lan horretan, ginela momentu batean, non informazioa eta informazio edabide berriek, internet, sare sozialak, baita tradizionalek ere, pixo asko zuten iritzi publikoa eratzeko garaian, eta erabaki politikoak hartzerako garaian, baina erabaki horietan, eta elkarrizketa horietan, bat sinesgarritasuna oso modu trampatian banatzen zela, eta bi egia pixka gutxitxita egon zitekela. Eta, karo, masterra egin nuenean pandemia etorri zen, eta orduan pasa ginen hortikan, erabateko ziurgabetasun testuinguru batera. Eta orduan, masterra merako lana izan zen, egia ostiko egoera hori nola ezkontzen den ziurgabetasun egoera batekin. Nola irakurri egoera bat, non egia gutxitxita dago, baina aldi berean inork ez dakit zer den egia edo zer ziurgabetasun. Eta hogei, erabiltzen ari zaren hitzak oso ezagunak egitezak nire antropologian nagoelako eta Agustinek ere hitz egiten dugu egia usteaz eta bai. Zukonetan nizu esango giazu eurien aldaketa kristona jakineko nuke ze ezberdintasun dago zure ustez gradu amaierako lana eta master amaierako lanaren artean. Bale, nik uste dut, batetik normalean ezagutu dituan kasu gehienetan, oso kasu gutxi ezagutzen ditut, ez gara asko filosofiak, baina ezagutzen dituan haietan... Unai, adibidez, unairekin batera egiten master. Unairekin paso ditu nortu mordoa urtetan. Eta, batetik jarraikortasun bat egoten da normalean, tipikoa izaten da gradu amaierako lanean landu dezun hori master amaierako lanean, bihurtzea horren lustapen moduko bat. Egia da, diferentzietako bat nik uste badela, gradu amaierako lana egiten duzu karrerako mudean zoen bitartean, lanak, azterketak, eta gero hilabete batzutan gradu amaierako lana. Eta masterrean ikerketatik gertuago zaude. Lan egiteko modua askoz gehiago da testuak irakurri, zure gauzak egin, eta bar. Eta master amaierako lanean ikusten askatasun gehiago badaukazula. Eta zuere aztrebitzen zerala gehiago. Gradu amaierako lanean azkenean, pixkat kikildago ninduan, igual, nagosak izaten didan ondo dagoena, hori egin dut. Eta oso zuzendario nahi izan zen, eta eman zian askatasuna. Baina nik uste master amaierako lanean nik hartu nuela nire gain iniziatiba gehiago, eta uste masterrak malguak izan daitezkela zentzu horretan. Nik uste,
masterean oinarri bat dakazu, graduaren oinarria. Hori da, zuere zera beste muntua. Bai. Sekretategi mastera, eta gite zer guain, baina imaginatzen dut beste sentsazio bat. Bai, diferenta da. Nik uste, masterren gainera, niri asinaturak ezitezkian asko gustatu. Orduan dedikatu nintzen pixka bat, asinatura dako hitzetik nire interesetara zijoazen gauzak ateratzera. Graduan askoz modu automatikoagoan ninduan klasera. Ematen zidatena hartu eta bueno, horrekin lan egin. Eta masterrean, ez hainbeste gustatzen esaten zidatena, saiatzen nintzen nire tasunara eramaten. Doktora dutza. Bai. Noa junbean, baina nolaten eto erabakioi. Erabakia doktore tesia egitaren. Bai. Batetik, etzen izan egin editatu hasiera batean. Nik pentsatzen nuen iritsi nintzen 4. urtera, eta nituen bi aukera filosofiatik jarraitzeko. Edo egin irakaskuntza masterra, eta bilakatu irakasle, institutuetan, bankar bezala, eta ez zitean plantxarra iruditzen. Eta bestetik zen tesiaren bide hori. Eta inorketzean esplikatu oso zer tesia, inorkez ez esplikatzen. Nola izango ez zure egunerokotasuna tesi bat egiten duzun bitartean. Zegoen argi, baldintzetako atzela, masterra egin bartzela eta diru laguntzaren bat beharko nuela. Eta diru laguntza lortzeko irizpideak nahiko ondo betetzen dituen. Izaten dira nota honak euki eta olako gauzak. Eta orduan, bazuden hor faktore batzukan jartzen zutela aukera ona balitz bestela tesia egitea. Eta horrek eukizuen pixua. Beste batetik eukizuen pixua ere, gradua meirako lan hainbeste gozatu izana, gustatu zitzaidan ikerketa sentsazio hori, eta nire lan egitearen sentsazio hori, eta horrela izan zen, baditut biltzen ditutzen irizpide eta aukera daukat bide hau egin izateko, eta bestetik, ez da plantxarra. Eta bestetik, eta da puntu importantean ikusten ere, Agustin Arrietak animatu ninduen. Nire zuzendaria izan zen, tesia, masterra meirako lanean, eta grada meirako lanean, eta gainera, gradua meirako lan aurkeztu nunean, tribunalean, horrepaimei bai dago, zegoen Joana Garmendia. Dela beste filosofa bat, fakultatean irakaslea, baino 4. mailan ematen du. Ekainen haueba. Hori da. Nekekain irakaslea Hori da, karo, oinarrizko testuetan. Filosofiagako oinarrizko testu. Joanarekin asko konektatu nuen ere, eta guzek esan zidan. Zatik ez zu Joanarekin hitz egiten, ni baino gazteagoa da, niri agalitzen zaizkit urte gutxi. Eta, ez horretu nizea, eta bestetik baita emakumea da, eta ulertzen ginen ondo. Hori da beste gai bat, filosofia eta emakumeak. Eta konfiantza eman zidan, esan ean ere zuzendaria izan nahiko luken, esan zidan baietz, Joanak bere ikerketa taldean sartu ninduen ere, eta horrela juntzen ja, batetik nik erabakitako gauzak, eta gero kanpotikan atondu ziren gauzak. Hago guzti espiritu gaztea duela izan daiteke. Klasean hori azalagatzen du bai. Tik esan jot, ez jubilatzeko bintzan nik tesia maitzen. Lukasko maitzen dut, obain ditura lokasleak, eta Joana dakago 4. mailan euskeraren agaua eta erabidea. Zebera filologa da, ez? Ez, Joana filosofa. Baina hizkuntzaren filosofian gaditua eta euskeran ere bai. Ze ondo. Zerretu nendizuen, gaukoz tesia egiten nendizea, eta hogain egiten nola balogatuko zenuke egin duzun errepide guztia. Tesiari dagokionez? Guztia, karrera, masterra, tesia. Karrera nik gara zoriontxua bezala irudikatzen dut. Zoriontxua oso talde politatu zitzaialako, eta horregin ditulako oso lagun talde majoa egin genon, eta horrek pixo handia aukizuen urtegietan. Eta bestetik, iruditzen zait filosofiako karrerak EHUn
hori gero, zuk emango jazu zure iritzia antropologia zemuz, baina baditula zenbait gabezi, bai gelitu zitzaidan, mundu batzutan bai izan sentsazioa gehiago nahi horrena. Hainbat gai ez ziren ikutzen, hainbat autore, adibidez, emakumezko autoreak ez ziren ematen, beste gai asko errepikatu egiten ziren, ja lehenengo mailan, Kant aipatu izuete, segurazki 20.000 aldiz. Eta berdin urte guztitan. Eta orduan alde hortatik bai neukan sentsazioa, bai pixkat desilusio puntu batekin bizizan dituen urte horiek. Baina bestetik, sekulako jakin mina neukan. Oso pozik bizi nintzen, oso gustatzen zitzaidan, eta batez ere grado mediako lanean, alizan nuen jakin hori janik nahi nituen gaien inguruan landu. Orduan, karrera nahiko ondo eta gaizki. Filosofia egingo nuke berriro, nire lagun taldea, halko banu beste unibertsitate batera eraman, segurazki probatuko nuke, ea beste toki batzuetan nola ematen den filosofia. Eta masterrari dagokionez, claro, izan zen pandemiaen urtean, itxialdiaren urtean. Orduan, ni urte hortan, deno bezala nago pixka burutik jota, asinaturak ezitzaizkian asko gustatzen, master gehientan gertatzen da hori. Masterretan askotan izaten dira oso master edo oso espezializatuak, edo oso zabalak. Eta filosofiako masterraren kasuan eretzatzen zabalegia. Eta horrek, bakizu batzutan gertatzen dela, ikutzen dituzula gai pila bat, baina ez duzula ezertan sakontzen. Pixka sentsazio horrekin bizinen. Baina mantzian aukera, masterra merako lanan asko zentratzeko, eta hori gustatu zitzaidan asko. Orduan, masterra bere baitan, masterra merako lana, super guai. Eta hori ikasinen batez, hori disfrutatu nuen eta hori ikasinen batez ere gehiena. Eta gero tesia, izaten ari da oso gora beratxa. Baina, oso eta gakak izu edo? Nik uste dut baietz. Nik tesiaren zan, niretzat 2 urte aramazkit, biderdia egin dut. Hain nahiz asko ikasten, filosofiari buruz, gaiei buruz, azkenan egun guztian ari irakurtzen eta idazten. Eta baita nahiz ikasten deixante, trebatzen ere burua hitzaldiak ematen, kongresuetan parte hartzen, artikulu txoren bat idazten, eta horrela. Gugekin egote. Zuekin egote, irakasle ez dela, mira, esan bizo gozat. Irakasle izatea gehiago gustatzen zaila ikerlari izatea. Baina bestetik baitu beste alderdi batzu, iristen zera tesidan, niretzat izan zen, desertu batera irista bestela, eta buskatela bida, azkazu como bi gai giganten, nire kasuan dira egia ostea, dela alderdi gai bat oso zabala, batez ere propaganda, diskurtsoa, politika, gaizkaile gustatzen zaizkit, eta gero bestetik hizkuntzaren filosofia, gezurra, engainua, eta horrelako gaizkaileek nola funtzionatzen duten. Orduan, nituen 1000 gai ez nituenak ondo dominatzen, eta irakurtzen, pixka eta handi galditzen zitzaidan. Eta orain usten dagoela puntu batean pixka bat bideratuago nagoela. Filosofiari buruz hitz egin dugu, filosofatzen ari gara asko eta hori ondo da, baina honetatik kanpo zentzuria zure zaletasunak. Justu niri gehien gustatzen, filosofiatik kanpo nire denbora librean ikuste dut, dedikatzen dut, lagunei eta horrela, baina batez ere gustatzen zait eskaladan aritzea, eskalada eta mendia, asko gustatzen zait. Eta gero, urte honetan ezin izan dut egin, lanpetuan enbilelako, baina zirkoan egiten dut, teletan. Baina ze pasa zaidan ordea? Uztaian, erori nintzen eskaladatzen, eta baina utzi nun. Eta alkatura indik abetxia, orduan dara bat eskalatu gabe, eta ezer egin gabe, lau hilabete. Gogoa. Eta orduan, nire beste afizioa, irakurtzea. Baina musika ere gustatuko zaizu. Zer musika entzuten duzu? Gustatzen zait, bastante ambivalentea nahi zen. Hola, roka gustatzen zait, betidan ikan gustatu izan zait asko, baina musika elektronikoa ere izugarri gustatzen zait. Hola, talde batzuk esateko, ez dakit, esango nuke oraintxe, gustatzen zait asko Courtney Barnett izan hauen artista bat, baina aldi berean nahi ez Bad Bunny entzun dut pila bat, durantan, azken diska. Eta gero euskal taldeak, azken aldian asko gustatzen zait Merina Berriz, entzun dut deixente,
Gero Diabolo Kiwi izena un talde bat ere, dira funky, bueno, ja ez da biltza jotzen, baina iparraldekoak eta funkia jotzen dute. Zetak. Zetak hainbeste gustatzen. Nola izan duzun elektronika buruga etorri. Eta reggaetoia gustatzen zait ere. Eske Bad Bunnyren diska berri entzun duzu? Bad Bunnyren diska berri entzun duzu? Entzun. Eta komentatuko. Por supuesto. Baina, bai, gizakiaz gainean eta hau dirudi filosofia utza, Psikologa kontsultatu bere. Baina, zentzu dira zure kezkak, zekaintzen duzu loa. Nahia pertsonalean, ziurgabetasun egoerek, zudari gabe, eta hori eraman daiteke baita maila politikoa batera, nik uste dut. Kezkatzen hau asko, ziurgabetasun sentsazioak. Uste dut, sentitzen naizenean nire kontu pertsonaletan, eta maila gizarte nahi eraman daiteke, oso bakarrik, saretzeko aukerari gabe, segurtasun espazio batean egon gabe, demagun, familiako norbait izterrek pasatzen diolako, lani gabe nagoelako, edo dena delakoa, oso nora ez den sertintzen izena, eta ez daukadanean norekin elkartu, hori da arazo bat. Hor iratik esplotatu egiten dut. Eta gizarte mailan ere ikusten dut ziurgabetasun arazo bat izan daitekela. Adibidez, espazio seguren falta, toki askotan, segun horzaren, segun ze itxura dezun, segun ze genero dezun, segun ze gaitasun fisikoa dauzkazun, mundua ez da espazio seguru bat. Eta ez bakarrik ez dagoelako zuretzako atondua, baizik eta saretzeko aukerak ere galdu itzazkezulako. Ez dakit, segun ze tokitatik gau ezkutak beldurra ematen dit, eta horrek loak entzun dit. Sentitzea zenbait espazioetan ezin dituala aliatuak egin, ere baita. Eta iruditzen zen gizarteari dela hartzen den deriga bat, edo aspaldi hartu zuena, non berez eta saiagoa den ziurgabetasun eta beldurra ematen duten hainbat tokitan saretzea zailtzen duena. Oso deriba individualista da, oso azeleratua, oso kezkatzen hau hori. Bueno, gure kezka zoriona izan da zu hemen egotea. Eta bene, baina bihotz eskerak etortzeagatik. Sopazik etorretik. Eta egongo gara. Existentza pasartu izan zizkartzen nire. Zezak, gustatzen zaiten zutea. Familia eskeretu. Ziko gara fakultatean. Hori da, agur.